Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6 izateko 6 minutu falta diren honetan, Realak atzo ofizial egin zuen Luka Susic erdilari kroaziarraren fitxaketa. Roberto Olabek zuzentzen duen kirol zuzendaritzak, denboraldi honetarako egin duen hirugarren fitxaketa izan da Sergio Gomez eta Javi Lopezenarekin batera. Lehenik eta behin esan ditzagun apur bat, jokalari honen datuak 21 urte ditu Luka Susicek, 2002 urteko irailaren 8an Linz hirian sortua, gehien bat zelai erdian jokatzen duen jokalaria da, kroaziarra, eta orain artean Salzburgo taldean ibili da, eta besteak beste aurtengo Eurokopan, Kroaziarekin ere protagonismo handi xamarra izan duen jokalaria. Kroaziak 3 norgehiagoka jokatu ditu, bada lehen norgehiagokan Espainiaren aurka 25 minutu jokatu zituen, bigarren norgehiagokan Albaniaren aurka 54 minutu, hau da bigarren zati oso bat, eta Italiaren aurka titular aritu zen 70 minutu jokatu ostean. Bere ibilbidea ere aztertuko dugu. Susic Salzburgoko azpiko kategorietan hasi zen, 2016-17 urtean Salzburgoko 16 urtez azpikoetan norgehiagoka bakarra jokatu zuen, 17-18an 21 norgehiagoka eta 7 gol sartu, 18 urtez azpikoen Salzburgoko taldean 17 norgehiagoka jokatu eta 5 gol sartu zituen. Gero Lieferinera joan zen 18-19 denboraldian, hemen ez zuen norgehiagokari jokatu, berriz ere Salzburgoko 18 urtez azpiko taldean 6 norgehiagoka jokatu zituen eta 6 gol sartu. Ondoren Lieferinen 15 norgehiagoka jokatu, 4 gol sartu, 5 pase eman. Salzburgoko 19 urtez azpiko taldean 10 norgehiagoka jokatu, 6 gol sartu eta 2 pase, eta 2020-21 urtean hasi zen jada Salzburgoko lehen taldean jokatzen, jada Australiako liga nagusian. Hemen lehen denboraldian 27 norgehiagoka jokatu eta 2 gol sartu zituen eta pase bat eman. Berriz ere Lieferinen urte berdinean 11 norgehiagoka jokatu, 2 gol sartu eta 3 pase, eta jada Salzburgon erabat 2021-22 urtean asentatu zen, eta argi denboraldi honetan 54 partida jokatu eta 11 gol sartu baitzituen, 5 pase eginaz. Beraz, lehengo urtean eta aurten egia da, ez dituela hainbeste norgehiagoka jokatu, 54 norgehiagoka denboraldi batean partida asko dira, baina aurtengo honetan adibidez 32 norgehiagoka jokatu, 5 gol sartu eta 7 pase eman ditu, eta aurreko denboraldian 25 norgehiagoka jokatu, golik ez zuen sartu eta 4 goleko pase eman zituen. Beraz, ilusio handia sortu duen jokalaria da, hor bazeuden beste jokalari batzuk radarrean, oraindik ere merkatua luzea da eta ikusiko dugu ea bat edo beste iristen den, bat Carlos Soler, Paris Saint-Germaineko jokalaria, eta bestea Javi Guerra, Valentziako jokalaria, bi horiek Realaren radarrean nahiko uda hasieratik ikusi dira, baina Realeko zuzendaritzak erabat isilpean eduki duen fitxaketa izan da hau, eta atzo jada zenbait hedabidek adierazi zuten Luka Susic Realeko jokalaria izango zela, ia dena baieztatuta, eta arratsaldean iritsi zen Donostiara erdilari kroaziarra. Ikusi beharko da, ea noren postuan jokatzen duen, egia da zurrumurru askok, jada Mikel Merino Realetik kanpo ikusten dutela esate baterako, Arsen Zaharianek badirudi denboraldiari agur esango diola, Realak baditu zelai erdian oraindik ere konpontzeko zenbait gauza, baina niri behintzat iruditzen zait aurten jokalari batek zelai erdiari buruz ari garela oso garrantzitsua izan behar duela. Jada, asentatua dago lehen taldean erabat, orain joko olimpikoetan ari da jokatzen Espainiako selekzioarekin, eta iruditzen zait Peña Turrientesek aurten oso jokalari garrantzitsua izan behar duela Realaren zal. Lehen urtean jokatu zituen minutuetan Imanolek titular ipini zuen norgehiagoketan
oso ongi bete zuen bere funtzioa, Beñat Turrientesek, eta iruditzen zait aurten rol oso garrantzitsua hartu behar duela, kontuan hartuta Mikel Merinok hankaterdi Realetik kanpo duela. Halere, gaur irakurri dugunaren arabera, Mikel Merino astelenean zubietan izan daiteke, beraz oraindik ere Realak dena ez dauka galduta, egia da jada garai honetarako ez baldin badu kontraturik berritu, oso zaila izango dela Mikel Merino Realean geratzea, baina ikusi beharko da ea zer gertatzen den. Eta beno, Susitzen inguruan, horixe, ez du asko ikusi noski, baina ezkerroneko jokalaria, areaz kanpotik sekulako kolpea daukana, Braisen nahiko profileko jokalaria omen da, baina denborak erakutsiko du eta egiten dituen norgehiagokek erakutsiko dute bere maila. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.